Andrea naiz, emakumea. Legebiltzar honetako gehiengoa bezala, humanitatearen erdia, baino gehiago bezala. Baina hori ez da garrantzitsuena, feminista naiz, feminista gara. Eta gure gobernua ezkerreko gobernua izango da. Askatasunaren eta berdintasunaren gobernua. Independentzia nahi eta behar dugu, herri justu eta duin batean bizitzeko. El gobierno ha demostrado no estar a la altura de lo que merece la gente de este país. La mejor solución para todos y para todas, la que supone una ventaja para todos y para todas, es la de un acuerdo que reconozca la existencia de realidades nacionales diferentes a la castellana. El país necesita un cambio de rumbo. La vieja manera de hacer política de Urkullu ya no sirve. Eta krisi hau ezin dutela betikoek ordaindu. Orain galdera da, noiz egingo dituen murrizketa horiek zenbateko murrizketak izango diran eta zenbateraino eragingo diguten gutako bakoitzari. Euskal Herria Bildutik tolerantzia zero daukagu violentzia matxistarekin. Tolerantzia zero. Ante los que nos robaron hasta el idioma, la cultura, ante los que nos quisieron robar todo ello, no vale la equidistancia. Lo único que vale es no dar ni un paso atrás. Horregatik argitu egiten gaitu kasu batzuetan Urkulluk antifasismoaren eta fasismoaren artean mantentzen duen ekidistantzia hori. Urkullu ha escondido el plan Ibarretxe debajo de la alfombra, como se esconde el polvo. La beste eredu bat behar dugu, jendea zaintzea erdigunean jarriko duen eredua. Urkullu jaunak estatus berria murriztu egin duela eta erabakitzeko eskubideak murriztu egin duela, zepilatu egin. Señor Urkullu, un acuerdo es un acuerdo. También dice el señor Urkullu que no va a hacer recortes, pero para cuando lo ha dicho ya está haciendo recortes. Osasun arloan murrizketak egin dituelako, gizarte politikak murriztu egin dituelako, hezkuntzan murrizketak egin dituelako. Ni un voto para los que se pliegan a los deseos de Madrid. Y si gobierna Euskal Herria Bildu, no va a haber ni un solo recorte, murrizketa. Bakar bat ez da egongo. Hau da gure momentua. Txalo bakoitzeko bozka bat jaso behar dugu, herri hau norabidez aldatzeko. Inor bazterrean utzi gabe herri libre bat egitea. Horixe da Euskal Herria Bildurentzat etorkizuna idea baztea. Munduari esanez, lau haizetara, gurea askatasuna dela.